informazioaren gizartean bizi gara. Egunero informazio bombardaketa jasotzen du bide ezberdinetatik. Prentsa, irratikateak, internet, telebista eta abarretatik. Baina komunikazio tresna gehienak boterea dutenen esku daude. Eta egungo status quoa mantendu eta hau elikatzera daude bideratuak. Kapitalismoak bere mesedetara jarri ditu propaganda sare handiak, eta hauen bitartez beren ideiak inposatu nahi dituzte gizartean. Guk inposatu esaten dugu, baina beraientzako asimilazio tresna eraginkorrak dira. Gure herriak mundu mailan ematen diren joera hauek ere pairatzen ditu. Etengabean komunikazio tresna ezberdinak erabiltzen dituzte Euskal Herrian ematen diren gertaeren berri beraien ikuspuntutik emateko. Komunikazio tresnak erabiltzen dituzte gure herriaren izaera ukatzeko. Gure herria mapatik desagerrarazteko. Finean Euskal Herriaren asimilazio tresna gisa. Horregatik, Donostiar Ezkertiar eta Abertzaleok, Donostiar Ezkertiar eta Abertzalentzako sortutako proiektua jarri dugu martxan. Non normalean, beste komunikabideek isildu nahi dituzten errealitate eta albisteek izango duten lekua. Komunikazio tresna herritarra, non egungo Donostia eraldatzeko egiten den lana isladatu nahi dugun. Badagoelako beste Donostia bat, Diario Baskok saldu nahi duen postaletako errealitatetik haratago. Herritar parte hartzaileena, herritar solidarioena, herritar euskaldunena, herritar ezkertiarrena.